Barria. Urtearen arabera, gaur egun barria. Kaioak. Heriotza. Antigua. Grosen. Bekin. Kin. Ez. Beti. Lagun artean eta lanean. Bai. Kaixo Latz, kaixo Alex. Elkarrizketarekin hasteko gustatuko litzaiake galdetzea, zein den gehien egin dizueten galdera? Probablemente ze esan nahi du izenak. Ze esan nahi du nogen. Eta, Eta segaitik danesez. Hori da. Baita ere askotan. bale, nahi zu erantzun. Ez. Ez dakiten entzat, zer da nogen. Nogen, esan nahi du bilutxik danesez. Eta bueno, Bai, gauza gure ukelele barra abeslari Markel juntzala karrerako azkeneko urtea egitea Dinamarkara. Eta han pegatu zitzaion guztia. Guk beti txista egiten dugu oso gaizki pasatu zula, eta horregatik hasi zela abesti melankolikoak egiten. Eta ez du ezkoa esaten, hasi que... orain arte hori da bertxio ofiziala. Orain abenduan diskoa kaleratuko dezue, zer espero dezakegu disko horretaz? Nik uste dela betiko nogen 2 urte eta 80 kontzertu zarrago. Nik uste ez gehala aldatu, eta ez dugula aldatu gure musikarekiko daukagun ikuspuntua, baina azkenean bai evoluzionatu dugula nolabait. Eman ditugu 80 kontzertutik gora, Live Tildoeneko biran, eta 2 urte pasatu dira. Nik uste hori nabaritzen dela. Argi dago 2020 urte nahiko kuriosoa izan dela, denoi eragin digu pila bat. Nogenen kasuan, asko eragin die zuen asmoei edo? Ba, sortez ez, ze guretzako 2020 urtea izan marzun gelditzeko urtea, ez genekan kontzerturik emateko ideia. 2020an egin bar genuen diskoa konposatu eta udaraldean edo grabatu, baina gero kontzertuei dagokienez ez dugu ezer kanzelatu behar izan, orain arte. Bai, orain gaude ja diska berria aurkezteko atean eta bai ari gerala ikusten agian gauzaren batzuk atzera bota behar izango ditugula edo aforoen asuntoekin edo bai trabak edukiko ditugula, baina bueno. Nolako harrera aukitze dute zuen euskal kanteek atzerrian? Gure atzerriko esperientziak izan dira, hasi izan, lehenengo aldia Euskal Herritik atera gineana, uste dut Kubara izan zala. Nik uste bastante ondo juntzala. Hombre, arraroa izan zen, lehenengo egunean iritsi ginean Habanara, eta maletak eta guzti juginean kontzertua jotzea. Eta ja, entre ze aldatzen da, ordu aldatzen dela, kriston beroa egiten du, gaua da, baina zuretzako berez goiza da, eta nekatuta zaude, iristezea Habanara, jutezea kontzertua daukazun tabernara, eta ikustezu lehenengo pertsona Mikel Oyarzabal. Esatezu, baina hau ze. Eta ja, bigarren egunean bai genula kontzertu bat, bertakoekin, eta argi gelditu dara musika bastante hizkuntza internazionala. Japonen egon gera ere bai, eta jendeari gustatzen zaio gauzak sentitu araztea musikarekin. Orduan hizkuntza gitarra bate berdin sonatzen dugu. Urrengo diskoak Underalt edo esaten den moduan izena daka. Nola aukeratze dituzue abestien ala diskoen izenak? Abestien izenburuak bastante zailak ite zaizkigu, zen normalean abesti bat idazten hasten ganean daukagu tendentzia izen txorra bat jartzeko. Orduan, hori da, guretzako abesti batek daukan bizitzaren 80% izen batekin pasatzen du, eta gero ja dauka izen publiko txiki hori guretzako erabat berria da eta bastante arrotza. De hecho, gertatu izan zaigu igual kontzertu batera juntzen listean idatzi gure abestiak eta etorri Lander gure argi teknikaria. Eta esan, barkatu baino, aizka abesti hauek ez ditut ezagutzen, ez, hau da hau, bale. Eta damutu zaten noizbait abestiren bati edo diskoren bati izen bat jarri diozuelako, igual beste nola bat deitu hartzen duten edo?
Nik badaukat arantza txiki bat norarekin, ze hor badago abestian zati bat gora esaten duna letrak, eta jendeak nora esaten du. Orduan dago pixka ator. Bestalde ondo funtzionatu digu, orduan enuke jakingo esaten aldatu ezkero jarraituko lukenik horren ondo funtzionatzen. Gutxi falta da euskaralderako, parte hartzeko asmoa daukatzue? Ba, nik ez dut inoiz parte hartu, eta justo gaur goizean honaiz Amarekin hitz egiten, nola egiten da hori. Enaiz oso txapa eraman zalea, baina izena ematearena eta... 2018koan ikusi nuen iniziatiba da, eta nintzen enteratu berandu iritsi nintzen. Nik uste nuen jende guztia txaparekin ez denun, jode, pixka berandu, baina aurten bai.